Eta hirukotea osatzen. Hauekin lehian bigarren talea. Hirugarren taldea Basaburua. Eta azkenik, kategoria hontan, laugarren taldea. Talde guzti hauen lana epaitzeko ardura duten lau epaileak ere aurkeztea komeni, tatxadoa beraientzako ere bai, Ángel Telletxea, Félix de Miguel, Gordo Martinikorena eta Urko Gaztearena. Gaurko protagonista guztiak aurkeztuta beraz, ezagutzen ditugu, beraz, lekua egin, gaztetxoenekin hasiko gara, 31 urtez, azpiko. Eta hasira, 31 urtez azpikoen, Leia.
Hiru korte egitera. Martxan Lapana, Berriozarren. Bigarren txandarekin, hasi berean, arrazinoak, Lugortzian zen orain. Txina bukatuta SSek, Zakurekin hasita. Berriozarrek lehenbiziko bultua. Txinakin entzain.
Lorentzak, biltzen bukatu dira hasi zen, eta txunekin, hasita, Orantxe. Zakuria martxean da,
zazpi minutu, 18 segundu eta 78 denborarekin, bigarren postuan Berriozar, 20 minutu, 22 segundu eta 84 eta Antxoainek, hirugarren postuan puntu bakarra, 20 minutu, 28 segundu eta 12 Berez, 2 diferentzia izan da, Antxoainek 5 segunduko penalizazio bat eduki dut, zakoarekin arazko bat eduki dutelako. Baina, sentapenean ez du berregin azkenean. Araxes, Berriozar, eta Antxoain, orden eta lehenengo jardunaldia. Orain beraz, Birokna lanera nabiltza kategoria absolutuko lau taldeak, bigarren jardunaldiarekin hasteko. Berriozar, Arraioz, Basaburua eta Txantrea hariko dugu.
Gracias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
Bigarren proba kombinaturako deskantzu txiki bat utziko dugu. Bigarren proba kombinatu da. Nagusi, ototik pasautua, bigarren txertatua, 24 minutu, 28 segundu, eta lagun egiru, egurteko egin, hirugarren berretan, 25 minutu, 26 segundu, eta berretan egurteko, eta bukatzeko txartea, 28 minutu, 9 segundu, eta 9 egurteko. Orain erramezala, denbora hauek aintzen martuko dute urrengo saioetan ere, eta gaurko jaialdiarekin bukatzeko, herri-zerriko txapelketaren bigarren jardunaldiarekin bukatzeko, txika proba eta inguru altxatzen ari beharko dute. Bitartean, bigarrena hasteko prest dugulako. Lekua txuku garbitiko dugu lehizi. Epailei adi.
ingudearekin hasteko teoria aritu da. Minutu batez, Javier Altxaldi gehien egitea. Emakumezkoen kasuan, beretzi kiloko ingudearekin eta gizonezkoen kasuan, egezortzi kilokoarekin. Berri ezarrik, Isabel Vives, hariko da. Leheniziko minutu hau osatzen. Neurria hartu. Gure gutiko gita marra zentimetan da. Eta minutu bateko banak.
Momentuz, Berriozarko 71 gainditzeko. Baiden. Aintzat hartuta, baina kontuak, txingak eta inguriak aintzat hartuta, bigarren proba kombinatu hau, nola gelditu den sailkapen aldetik. Altxaldi, Basaburuakoak 57, Garraiozkoak 53, eta Antxe Andreakoak